Denbora hartu beharko dugu. 3 minutu azpitik izango dira ziurrenik, ez du asko falta horrek. Bator Jose ere. Aizkolari bakoitzak egur bat erdibitu beharko du. Ea buelta hartzeko, buelta hartu du Xabierrek. Xabierrek ere bai, 4 segundoren aldea buelta hartze horretan. Xabi Zaldua, Javi Aramarri. Nor baino nor, eta gogoratu gero txanda hartuko dira Jose Uarteburu kasu batean bestean berriz Julen Aramarri. Horreintxe minutua, ez da alde handirik izan behar hor. Goritzatino, horreko. Julen Aramarri, Jose Uarteburu, nor baino nor. Txistulari nahi zutenen sartu gustora askontzuko du zuen ondaketa. Handiena geroago utzi dute Uarteburu eta Zaldua 2 minutu behar izan dute aurreko egurra erdibitzen. Hauetako referentzia nahiko zuzena izango da. Haus minuturako 4 segunduren faltan, Jose Uarteburu eta Xabi Zalduak aurreko 2 urrak erdibituta. Bota du Josek.